Grabatzen ari garen unean goizeko 4:42 igaro diren honetan, Salaberriak eta De La Fuentek Jurretako Kepa Arroita Jauregi pilotalekuan jokatu duten buruz-buruko B serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako B multzoko bigarren jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Favorito zen Iker Salaberria eta ez du hutsik egin 22 eta 14 irabazi ostean eta honen bestez Aingeru De La Fuentek agur esan dio txapelketari, datorren astean Iraitz Zubizarretaren aurka jokatu beharko du, baina jada ezer jokoan egongo ez den norgehiagoka, eta aldiz Salaberriak eta Agirrek jokatuko dute bigarren postu horren borrokako norgehiagoka. Partidak analisi sakon bat merezi duela iruditzen zait, gauza asko gertatu baitira. Batetik, partida hasieran Aingeru De La Fuente oso fresko ikusi dugu. Badakigu Salaberria behar bada fisikoki eginago dagoen pilotaria dela, De La Fuente oraindik ere askoz ere pilotari hierragoa da, eta alde horretatik behar bada partida gogortzen bazen behintzat Salaberriarentzat abantaila zela pentsa genezaken, eta partida hasiera oso berdindua joan da. De La Fuente bi aldiz ere 3 tanturen aldearekin aurretik joan da, sakatzaile handia da badakigu, eta hor Salaberriari apur bat kosta zaio batzuetan, baina bigarren pilotakada horretan batez ere freskotasun handiarekin ikusi dugu partida hasieran De La Fuente, baina Salaberriak ere erakutsi du lehenengo momentutik jokatzeko zegoela, zenbait jokaldi zail ere atera zaizkio, eta horrelako jokaldiak pilotari bati ateratzen zaizkionean normalean esan nahi du hankak azkar dituela eta pilotarak jokatzeko badagoela, eta Salaberriak hori erakutsi du lehenengo momentutik, eta partidaren lehen etenaldi luzera 12 eta 11ko emaitzarekin iritsi dira, hau da alde ezinestuagoarekin. Gero gainera 14 eta 11 ere jarri da Salaberria, sakearekin ikeragarri asmatu du lehenengo zatitik, eta baita bigarren zatian ere Salaberriak hor lau terdian ikeragarri ongi gurutzatzen zion, eta Aingeru De La Fuentek kolpea oso behartuta tira behar zion pilotari, eta alde horretatik aipagarria izan da Salaberriak sakearekin nola asmatu duen, eta 14 eta 11ko horretan arriskua zegoen Aingeru De La Fuente behar bada partidatik aterako ote zen edo, baina zaiena egin du, 14 berdindu du, berriz ere txisparekin hasi da, arriskatu duenean asmatu egin du, Salaberria apur bat atzean eduki du eta deseroso, baina hortikan aurrera 18 eta 14 jarri da Salaberria, erabat partidatik irten egin da, Salaberriak sakearekin batez ere asmatzen jarraitu du, tantoak amaitzen, piloteoan nagusi zen, eta De La Fuenteri oraindik horixe falta zaio, ez defentsan aritu behar duenean partidaren puntu batetik aurrera asko sufritzen du, eta oraindik ere horixe dauka ikasteko behar bada. Eugiko aurrelariak ikasteko, ez hori noski hobetzen da, eta fisikoki egiten zoazen enean hori lortzen da, eta ziur lortuko duela, izan ere ahal handia duen pilotaria da, eta aipatuko nuke joan den urtetik gaur egunera arte, hau da, gaur arte, sekulako hobekuntza egin duela De La Fuentek kolpeari dagokionez batez ere, ez lehen gogoratu behar da, geixiago kostatzen zitzaiola pilota mugitzea, pilota luzatzea, oraingoan berriz pilotari eman egiten dio aukera duenean, gerria oso ongi sartzen duen pilotaria da, eta hori oso positiboa izan daiteke noski beretzat, eta buruz-burukoan lehen urtean ez zuen sartzerik izan, baina aurten esango nuke bi partidak naiz eta galdu partidaren fase batzuetan burrukatu duela, eta bi aurkari oso zail, batetik Asier Agirre eta bestetik Iker Salaberria, ataka estuan izan dituela une askotan, sufriarazi egin diela, eta horrek ere motivazio emango dio De La Fuenteri, baina gero partida amaieran erabat partidatik irten da zegoen, eta Salaberriak azkenerako 22 iristea lortu du, eta honen bestez, bideo hasieran esan dugun bezala, Aingeru De La Fuente txapelketatik kanpo geratu da, eta Iker Salaberriak eta Asier Agirrek jokatuko dute bigarren postu horretako partida erabakigarria, eta Iraitz Zubizarreta berriz finalerdietan da jada matematikoki. Esan bezala Salaberriak 22, De La Fuentek 14, De La Fuente txapelketatik kanpo Jurretan.